Miñan. Hirugarren partea. 22. atala. Gau osoa igaro genuen itsasoan, noraezean. Jendea negarrez hasi zen, batez ere emakumeak, baina ez emakumeak bakarrik, kapitaina ere bai. Senegaldarra zen. Nik ez dakit nork izendatu zuen espedizio buru. Itsasoa ezagutzen zuela esan zuen, baina kapitain batek bihotzean indar gehiago behar du. Ausartena dela erakutsi, eta hark, aur batek bezala egiten zuen negar. Hola, zaila da Europara iristea. Ni nire izpirituaren hegalak lotzen saiatu nintzen, ez gehiago pentsatzen, baina etzen erraza. Amaren aurpegia ikusten nuen begien aurrean, eta pentsatzen nuen, hala zan, holako gau batez abiatuko zen. Itsasoa oso zabala da, gaua bezala. Baina gauak, pixka bat itxaroten baduzu, ertz batean uzten zaitu. Eta orduan eguna da, argia sortzen da. Itsasoaren luzera berriro bistaratzen da, eta pentsatzen duzu. Imposible. Halako batean zodiaka haizea galtzen hasi zen. Kapitainak jende guztia alde batera mugiarazi zuen eta zodiaka ia uzkaili zen. Denek egin zuten oihu, eta gero negar. Nik ere bai. Beldurra ezurretaraino sartua nuen. Han, azkenekoz, 4 aldetara begiratu, eta denetan gauza bera ikusi nuen. Imposible. Batzuek trapuzko guba bat zeramaten soinean, beste batzuek bizikletan kautxua bizkarra inguratuz, un chambre. Nik eneraman ezer, eta hori karga bat gehiago zen nire kontzientzian. Nik haiek baino esperantza gutxiago neukala kalkulatu nuen. 11:00. Dena berdin. 12:00, eta heriotzaren zain gelditu nintzen. Batez ere atzamarrez zodiaka zanpatu eta ohartu nintzenean ez zuela haize gehiagorik. Hertzen ari zela erabat. 13:00, eta dena berdin. Heriotzaren zain segitzen nuen.